Bale. Beste urte batez hemen gaude Durangoko diska eta liburu azokan, eta gaur, beti egiten dugu anabasan ez batzen ditugula bi musikari desberdin, baina gero... mundu bereko bi pertsona. Hori, baina gero, gauza asko dituzte komunean, eta ea oraingoan alan bada, gaur gurekin direlako. Aiora Renteria eta Medina Griseko Julen. Anonimoa guretzat. Zer moduz hauzie? Ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Bai, berdin oso ondo. Ze, hau, hasiko gara pizka bat azokaren inguruan hitz egiten, ez da zuen lehenengo aldia, gogoratzen duzue azokara etorri zineten lehenengo aldie? Segun publiko moduan, ez dut gogoratzen, txikitako gauza bat izango zen, eta ja taldearekin etorri ginen lehenengo aldia, indela 26 urte, 25 igual. 25 uste dut, lehenengoko diskoa atara gendunean. Eta hortik aurrera, daroaguz 25 urte. Urtero etortzen. Eta azkenengoko 12 urteak edo gure estanarekin. Eta zelan da hori? Osea, zer da, zuentzat zer da azoka? Bueno, bi gauza dira, alde batetik daukazu kontaktu oso zuzena zure publikoarekin, aurpegia jartzen diozu, izena ere jartzen da, eta orduan, badago jendea urtero ikusten dozuna hemen, urtero etortzen dana zu agurtzera, eta gero ere, Euskal Herriko musikariok salmenta handiarako daukagun lekua da, ez? Azkenean, uste dut Euskal Herrian, nire idea, uste dut fizikoki jarraitzen dugula diskak eta ateratzen, Durango daukagulako salmenta hori egiteko, ez? Bai, erabat, ados, egia da baita ere, gero sortzen dela igual artisten arteko, publikoarekin duzun harreman hori, egia oso benetakoa dela hori, eta igual kontakturi zuzenena hemen egiten duzula, baina gero ere bai artisten artean sortzen da, komunitate sentsazio bat denak denekin beti ez, baina orokorrean badago gainontzeko urtean baino komunitate sentsazioan dago bat. Eta batzen zara beste urtero ez duzuz ikusten, gainera ez musikari arte ez gara urtero ikusten, ez dugu kointziditen esenatokietan, eta hemen danak azkenean ikusten gara, kointzidute egiten dugu, eta hori, harreman asko ere gehiago sortzen dira musikarion artean ere hori egia da. Azokatik urten dira kolaborazioak adibidez? Azokako parranda ostetik, azoka osteko parrandatik agian, baina. Suposatzen du eta atalako zirala, eta, igual kolaborazio, musika egiteko kolaborazioak ez, baina parranda hon bat egiteko kolaborazioak atala dira. Eta nik horatzen, plateruena zabalik zegoenean taberna moduan, eta larun batak izaten ziren luzeak, domekak izaten ziren luzeagoak hemen barruan, baina uste dut, oso parranda interesanteak egin direla beti Durangon, ez? Zekar, esan duzu, 26 urte igual hemen diskak sinatzen. Zelan aldatu da azoka, edo ze ikusi dozuzuk? Ikusi dozu aldaketa nabarmenik, edo jarraitzen dugu berdina baita ere musikan, Eta zuk ere. Ni lehenengo aldiz etorri nintzen artista bezala esango duela 10 bat urte, eta ez dut horitzen ere esango dugu kultura kontsumitzaile bezala lehenengo aldia, baina nire kasuan gehien aldatu dena esango nuke dela formatoen eraldaketa hori, ez? Agian lehen gehiena CD-ak ziren edo KD-ak, eta, eske pixkat baita ere orokorrean merkatuan gertatu den bezala, geroz eta vinilo gehiago daude, gero ikusiet kainakak zereal batzuk atera ditula aurten. Kaxa sorpresa bat edo dauka uste. Igual ezin zen hori izan. Nik Instagramen ikusiet. Ez zerealak bezala dira kaxa batzuk zerealen markakoak edo. Badagola... Joan beharko sari eta berari galdetu, gara horretan sartuko, por si acaso. Ez, baina ikusten dudala formato euskarri fisiko aldaketa bat, ala beharrez edo, baina interesgarria izan daitekena. Nik bi aldaketa ikusten dut ez, honeko urteotan. Gero eta musikario gure estanak eramaten ditugula, edo asko ere leku txikiagoa daudela, azkenean ez da disketzeak ez daukatea hainbeste lekurik, eta azkenean taldeok leku gehiago daukagu, talde moduan. Eta gero beste erabaten ere, ez bakarrik euskarria ere,
saltzeko era ere aldatu egin da, ez? Ikusten dira estan oso ezbardinak, zabalik, eskina baten jasinatzeko lekuarekin, kola egiteko, eta ez dakiz zer, uste dut hori lehen ez zegoela hainbeste. Bai, estan guztiak normalak ziren, eta orain ikusten duzu diseinu handiago bat dagoela ja forman ere, bai, ez? Ez da bakarrik dekoratzea, da leku bat izatea sinatzeko, leku bat kola egiteko, leku bat ez dakiz zer, ez uste dut hori ere saltzeko era hori aldatu egin dela, ez? Aurten 5 egun dira, 5 egun hauetan ere bai, nekatu egingo zarete, ez, imaginatzen dut. Bai, etortzen bagara 5 egunetan, 10-etatik 8-retara, 10-terdietatik 8-retara, oso nekagarria da, gainera, intensoa da, zaude, edozein pertsonal, denda baten lan egiten duena, azkenean zaude publikoaren aurrean denbora guztian, eta, maja izan behar zara denbora guztian eta horrek ere kantzatu egiten du. Ez du esan nahi garela gero askeroso batzuk, baina azkenean egon behar zara denbora gehiegi jendearen aurrean eta posik eta ez dakiz zer, eta horrek ere desgaste itzela dauka. Eta orduan, igande ailegatzen danean ja, uste dut ez dakigula zer idazten dugun, komentario batzuk dira pizkatxu bat arraroak, baina uste dut normala dela, azkenean jende asko pasatzen da gure aurretik, ez? Karo, zer jartzen duzue sinatzen duzuenean, badaukazue eukingo dituzue postesaldi edo horrela, ez? Ni beti pentsatu behar dut, ez dakit, patxaraz ze jarri, ze beti tontakeri bat jartzen dut. Gero beti aztu egiten zait eta beti tontakeri bat jartzen dut. Ez dakit, gainera pixkat erantzukizuna nabaritzet, edo sentitzen dut, niri bereziki ez zait gustatzen disko bat erosten duanean azala sinatzea. Gustatzen zait azala nahiko garbi horrela mantentzea. Orduan, nire ustez ari naiz hor azalean garabato bat egiten eta esaldi bat jarri behar baldin badut, pisu minimo bat izan behar du esaldiak, baina ez dut lortzen aurrelan hori egitea eta ez dakiz hartzen duan. Nik azkenean beti saiatu naiz esaldi ezberdinak egiten eta gero pertsona ikusten duzu eta zerbait berria jarri aldudan eta ez dakiz zer, baina zait ateratzen. Oso torda naiz horretarako eta azkenean baditut holan 4-5 esaldi, urtero sartzen dut beste berri bat, igual nono komentatzen du zerbait eta baina oso zaila egiten zait. Eta niri ere azkenean nik, gau jende asko oso txulo gelditzen dela sinadura izatea, baina disko diseinu txulo daun baten disko bat garbi-garbi izatea ere asko gustatzen zait, ez orduan. Ez dakit nik uste dut, 4-5 esaldi eta jendeak orain ateratzen baditu sinatutako diskoak, ia gehienetan ia bardin-bardina jarriko du, ez dozta biburuak ematen. Eta, emoiok. Diskoak sinatzen dituzue, zer da sinatu dezuen gauzarik arraroena? Eman dizuetena sinatzeko gauzarik arraroena, edo bitxiena agian zuentzako? Neri gorputzeko parteak desberdinak, baina azokan ez. Egia normal izan dena, igual, kontzertu batean bero-bero zaude, eta esatu duzu, ze kontzertua ez dakize, baina behin gertatu zitzegun, eta ez gaude batero dituta hori izan barrakate, baina izan zapixkat. Agresibo igual, ez? Bai, gehiago beste pertsonen gatik, ez gure gatik, baina bai derrepente sartu zela gaina mertxan izinean pertsona eta sinatu, eta baina arraroenan ere hori. Eta ze gorputzan parte? Bat baino gehiago, baina ez dakit, bai, hemendik, gero hemen, besoan, bai, pertsona ezberdinei orduan esate dizut guretzako nahiko surrealista izan zen, eta esango nuke hori dela. Bueno, Nikolan umeek ekartzen dituzten paper, horrelako paper zati txikiak edo olakoak, baina holan leku arrarorik, holan mintzaten ben Durangon, mobilan horrek fundak eta azokako boltzatan, hori aurtengoa izan da, gaur goizean, nahi dut espare bat mobilan funda eta bai. Arraro da, uste dut gaur egun erabiltzen diren gauzak azkenean, ez? Guri behin esan ziguten, paper batean nire letrarekin konkretuki idazteko, ez dakit ze esaldi, gure hitzetako esaldi bat zen. Eta, karo, tatuaje bat egin ez zula nire letrarekin, eta nire letra oso itxusia da nire letra. Zanet, nahiko letra txarra bakat. Eta esan nio, palo ematen dit, nik enuke ingo tatuaje bat nire letrarekin, eta zanet, horrelako gauzaren bat gertatu izan zegoena. Egia azokan jendea lasaiago goten dela zentzorretan. Bai. Egin zuen tatuajea? Ez dakit egin zuen, espero dut ez. Karo, gero argazkia bidaltzea. Agian zure letra ikusi eta esan, ez dut egingo. Zuri ere gertatu zaizu olakorik? Bai. Eta berdina, azkenean, nik letra, saiatu nintzen, letra hon bat egiten. Hor pentsatzen duzu ja esaldi, asatu duzu. Baina ateratzen dena azkenean, ez? Da, baina
pertsona horrela nahi badu, berak horrela bizi du eta bueno, egin eta berak jakingo du, bere gorputzean eramango du bizitza osoan. Eta azokak sortzen du ansiedade puntu bat, esan nahi dut, bai saltzeko puntutik, esateko, saldu behar ditut diska hauek, porque pasaren urtean saldu nintuen hauek. Edo baita ere, nire standak zenbat jente ukingo du, hori gertatzen zaizue? Geroz eta gutxiago, egia igual etorri nintzen lehenengo alditan, baietz, baina nire kasuan gutxien, nire esperientziaren arabera, ez nahi zain beste etorri, ez dakitzen bat, disko saltzeko. Osanet, kopuru baten bila, baizik eta hori, aiorak lehen esan dunaren bila. Jendearekin kontaktua, jendearekin hitz egin, jendeak esaten dizu zer iruditu zaion diskoa, salmenta mota oso desberdina, orduan, nire helburua normalean interakzio hori izaten da. Numeroak beti egin behar dira, baina zorionez niri zaitokatzen hori egitea, orduan nahiko libre nago alde hortatik. Ez gara ibiltzen, bestaukagu, ez gara enpresa bat, bere base moduan direla presupuesto batzuk eta gero eta handiagoak izan behar direnak gobernu bat bezala edo enpresa bat bezala, ez? Ez, gu etortzen gara eta justo estana pagatzeko ailegatzen bazaigu, ondo joan da. Eta hortik aurrera, badanak dira irabaziak eta gainera jendeak zure diskoa eramaten badu, hori beste irabazi bat da, ez da bakarrik ekonomikoa, beste irabazi mota batzuk daude ere, bai ez? Orduan, ona etortzen gara saltzera, ez dugu gezurrik esango, azkenean da, lehen komentatu dudan bezala, da leku bat, euskal musikak daukana aukera, musikariak daukagun aukera, zuzenean gure musika saltzeko, azkenean, plataforma digitaletan eta horrela mugitzea, hortik ailegatzen dena nahiko eskasa da, eta gainera kostatzen da pilo bat, ez, sartzea, talde batzuk ezin dute horretan ere sartu. Orduan, guretzako leku potente bat da, aukera hori izateko, eta gure musika zabaltzeko, eta etekin bat ateratzeko, gure musika egiten jarraitzeko, ez? Eta azokaren gaia alde batera usteko, ze esango zenioken talde bati bere lehengo urtea dana azokan, ze konsejo edo? Lasai hartzeko, ze askotan urdurito egiten dira, ikusten dira, gertatzen dena da, ikusten direla kola asko leku batzuetan, zure lekuan igual ez daude hainbeste kola, baina jendeak ezagutu behar zaitu, eta jendeak ezagutzeko zu egon behar zara. Eta igual aurten ez da, zure urterik oparoena izango justo salmentetan, baina jendea joango da zu ezagutzen, eta ez bazaude asko ere zailagoa da, ez? Orduan pazientzia eukiteko. Osea, gorain lasai gabiltz, baina eske 26 urtetan ibili gara. Orduan, jendeak pazientzia izateko, ze azkenean gauzak etortzen dira. Bai, ados, nik esango nike bai, espektatibarik ez eukitzeko, ze hau nire iritzia da, baina ez zait iruditzen formato aproposena denik talde txiki batentzat Durango Azoka tamalez. Izan barko lukela iruditzen zait, ez dakit nun dagoen akatsa, osea hori iruditzen nahiko komplikatu dela, baina egia da... Horre eman behar dizaio buelta oso handi bat. Bai. Ez? Zer behar da, ze leku behar da, lehen egiten zen, ez? Talde asko ere, eta musika zuzeneanek ere egiten du, ez? Talde pilo bat hor batzea, eta ez daki zer, baina karo, gero jendea enteratzea, ailegatzea, disko piloa daude, ere bai, ez? Orduan beti funtziona, azkenean, ezagutzen diren taldeentzako asko zerrezagoa da. Bestentzako nola egin, hori planteatu beharko zen eta begiratu nola sortu eta nola lekua egin, egia esan, bai. Bai, hori, justo musika zuzenean estandean lan pila bat konzentratzen dira, gerta daiteke agian kale guztiko lanen kopuru aldetik, ehuneko 80 edo 80 estan bakarrean egotea, orduan, bai, nik ez dago soluzioa, baina egia da, talde txiki bat baldin batzera, ikusten duzula talde handiek agian itzala egin diezazuketela azokan. Ez dut esaten talde handien kulpa denik, baina, bai ez dela agian egoerarik xamurrena talde txiki batentzat, baina hori, lasai hartu eta espektatibari gabe, ze garrantzitsua da hemen egotea ere, bai. Niretzako oso garrantzitsua da, beste talde batzuk ezagutzeko, bai zure modukoak diranak, beste batzuk ere, handiagoak, txikiagoak, azkenean kontaktu bat izateko, eta ezagunak izateko, eta publikoak ere azkenean, publikoa fijatzen da uste duguna baino gehiago, ez? Eta igual izen bat ezaio buruan sartu, baina irakurri du non baiten emetik dagoela, eta gero, hautsenea ere badago, horrek ere aukera ematen du zerbait ikusteko, ona etortzeko.
Orduan, bueno, badago, baina bai, hori oso komplikatua da egia esan, bai. Bai, baina, bueno, agian, azkenean Pazientzia. zure izena mapan jartzen duzu eta Bai, eta bai, bada bai, modu bai. batera bai esateko ni talde hau naiz eta hemen nago eta testigantza hori usteko. Ze, euskal musika baditu data batzuk, beti kalderatzen da azokarako. Ausartu zarete noizbait ateatzera diska bat azokatik kanpo, edo hori da olako suizidio bat? A ber, guk uste dut azokatik kanpo elektrizitatea eta esango nuke sortuz ere bai atera genuela. Azkenean azokarako gelditzen dira. Osea, eta nire ustez, talde oso potentea bazara, edozein momentutan medioak azkenean kasu egingo dizute. Durangoko azokarako medio guztiak daude honetarako. Eta hilabete batzuk aurrerago ere bai. Orduan dago superondo kanalizatua, ez disko bat ateratzea urrian, azaroan, eta joaten da ataka zuzenean promoa errezagoa iruditzen zait, Durango daukazulako urrurbil. Orduan da, beto dire disko berria bat, eta non dago? Hemen, Durango, ja badago hemen. Eta bestea martxoak aldera ataratzen baduzu dezakizu, non dago zure diskoa? Zuzenekoetan, adendetan, baina zein dendetan, ja jendea dendetara ez da asko joaten. Joan ez denda batera zenbat disko da lau, eta 200.000 boligrafo. Orduan, ez, uste dut gauzak aldatzen da dizela, eta orduan errezagoa, nire ustez errezagoa da Euskal Herrian horrela egitea. Zer dago bide bat, eta zuek prentzak badaukazue bide bat supermarkatuta, eta guretzako errezagoa dena promorako. Baina egin aldala, bai, egin alda. Eta, suizidia berez ez, baina, bai dala kartutxo bat gastatzean nik esango nuke badala. Gure disko bakarra azokatik kanpo atera genuen, egia da, ondo juntzitzea edo balantzean egin genula, baina esken gertzen zait azokarekin da taldetik komplikatu erabiltzen zait. Ze urte amaieran da, orduan, zuk ateratzen duzu disko bat, abenduan, 2023ko abenduan, eta 2024an lehen urteko diskoa da. Eta tontakeri bada, berez, baina psikologikoki, bai prentsari, bai zerrendei, gauza guzti hauei, eragiten die eta gainera nik uste gizarte bezala badagula katxau eta dana lurperatzen dugula goizegi edo, saneat, gauzak segituan zartzen ditugu guk, gure joerarekin orduan, bai pertsonalki, iruditzen kasuan kasu begiratu behar dela, ez? Gure kasuan gutxienez, arrisku hori ikusten nuen, eta gero askotan ere bai, mundu guztiak bere egutegia egokitzen du azokara, eta beti ez da posible, eta gure kasuan ez zen posible izan, kantagintzan eta gure ibilbide artistiko horretan harrapatu gintuelako diskoaren prozesu horrek beste momentu batean. Ez dakit, nik pertsonalki nire ustak ideala da iraian ateratzea, azoka baino lehenago eta gero azokan disko berri bada. Nik adibidez, iraia azokarako ikusten dut. Iraia da, nik superarri ikusten dut, iraia azkenengo single potente bat atera, Durangora ateratzeko. Eta medioak daude ja superprest. Nik horregaitik dinot, azkenean diskoak atera aldira nahi dozunean. Joan alzara medioetara eta egin alduzu promo bat, baina dinot dela errezagoa bide hori. Azkenean da hori, non dago? Durangon. Durango da mundu guztiak ezagutzen du, badaki gauza piloa dituela eta Gabonetako azkenean erosketak egiten direla, eta horrela ikusten dut. Zinbaz, errezago justo nola dagoen eginda. Ona dan edo txarra dan, hori horretan dena sartuko. Komplikau. Baina berez, errezagoa bai. Baitz egingo dugu, talden inguruan ere, goratzen duzue, zurea gertuago dago, ez? Baina zelan sortu zen Merina Gris, zelan sortu zen Zea Maiz? Nik igual lehenago bukatukoet, por lo que sea. Ez, Merina Gris sortu zen, bi lagun hasi ginelako musikaren inguruna hitz egiten, bi lagun hasi ginen elkarrekin hitz egiten, ez genulako gure lekua topatzen, edo ez genuelako gustora edo asebet eta zentzu horretan, zentzu artistiko edo kreatibo batean, eta horrela sortu zen. Juntatu ginen 3. lagun batekin, izan zela izugarrizko match bat, ze gu bezala pentsatzen zuen eta oso horreza izan da dena arezkeroztik, zentzu horretan filosofia aldetik eta sorkuntza aldetik eta esan dezakegu hori. Lagunen artean musika hitz egiten sortu zuen. Ze jartzen du zuen biografian edo, pop sakarra egiten duzuela, zer da hori, pop sakarra? Batzakit oso ondo, etiketak beti esan dut nahiko erabilgarriak direla, baina eraberean igual... Baina kasu honetan igual ez. Ez da erabilgarria ez dela, baina mugatzen dute ere, bai.
Zakit, guk pop musika egiten dugula esan dugu beti, baina pop musika oso gauza ambigoa delako. Hain zuzen ere, ez esateko, nahiago dugu hori kanpotik definitu behar bada, guk baina bai beti pop musika lotu dela, bueno, gauza soinu aldetik edo timbre aldetik gauza leunagoekin eta zakartasun hori beti egotzi digute edo beti leporatu digute zentzurik onena, orduan hortik ateratzen da, suposatzen. Baina, bai egia da, ekarri dituzuela horrelako doinu, agian ohituta ez ginen doinu batzuk Euskal Herriko panoramara, uste zenuten hain ondo enkajatuko zutela edo hainbesteko jartzen aukiko zutela? Ez, bueno, taldean iritzi ezberdina ditugu, bakoitzaren pertsonaiaren araberakoa, nik konkretuki pertsonakin nun espero horrelako harrera izatea eta amestutako harrerarik onena, baino onagoa izan dugula iruditzen zait, oso eskertuta nago eta ez da ez nuela uste zerbait konkreto batik, baina, bueno, sin más, bueno, hasierak ez dira errexak eta hori genekan buruan. Ez dut esango errexa izan denik, baina harrera espero nuna baino beha izan da, bai. Eta zuek nola sortu zenuten orain dela 27 urte? Bueno, eske zenba demora. Londresera egin gendun ikasbidai baten ezagutu ginen elkar, justo Asier eta Piti, bueno, ibiltzen zinean talde baten, Demosti Kuadran, Pitin gelan Ruben zegoen unibertsitatean, orduan gero ja ikasbidai horretan laurok ezagutu ginen, eta ikasbidaitik bueltan sortu gendun taldea, eta holan izan, batu ginen, esan gendun, bueno, lotuko gara, honek bazeukaten lokala, lotuko gara ber gustora gauden, funtzionatzen duen, eta hasi ginen improvisatzen, super gustra egon ginen laurak, eta orain arte, eta hori izan da. Eta 27 urtez, zein da izan duzuen, edo zure, holan gordetzen duzun momentu super gozo bat? Osa duzula, wow, igual ez nintzen kontziente, baina wow. Jo, eske asko gondira, osea... Eske 27 urtek askotarako ematen Claro, dute. bat aukeratzea igual zaila da, ez? Bale, eta musika gomendio batzuk, venga ba, zer zaudete entzuten, ze diska erosiko duzue hemen, eta hori. Niari nahi zentzuten ez dago azokan, Maria Blaiaren azkeneko diskoa gomendatzen dut, eta azokan gomendatzen ditut. Bueno, gauza politasko gaude, lehen justo errepasatzen egon naiz, buelta bat emateko orain, baina gomendatzen dut Txopeten diskoa, gomendatzen dut Nakarren diskoa, gomendatzen dut Eireren diskoa ere bai horrela, besteak beste. Badau be bai, justo Lisabona be hartu gura dugu, tok izan duzu, justo nire lankidea da gitar jolea orain gainera, eta zein gehiago, espalaken horrek zuzenekoa indabena be bai, eta jo, danetarik, oza, nahiko dago, egin behar dugu buelta hon bat, eta ondo begiratu zer dauan, bai. Ze gauza asko dago hartzeko, bai. Eta orain, beti egiten dugu aurreko gonbidatuek, urrengo gonbidatuei egindako galerak erantzutea, baina Durango azokan egingo dugu berezia, orduan zuek izango zarete urrengo gonbidatuei egingo diezuen lehenengo galdera. Bai. Orduan, urrengo gonbidatuak izango ditugu datorren egunean, orduan ea ze galdera egingo zenieketen haiei. Pentsatu. Eske beti ditu txorrada bardina, zer gustatzen zaizu gehiago, mendia edo hondartza. Primeran. Baina, pues, hori. Primeran, horrekin. Beste galdera bat edo berdina? Beste bat? Esan ez, galdera bat imar dugu bion izenean edo? Zer da Durangoko azokara etortzetik gustatzen zaizun gehiena, Durangoko azokarekin zer ikusik ez duena? Bale, eta orain? ¿Ves listo? Yo quedo de monger, fatal. Eta orain ez ditugunez, zuen horretik ez denez inorregon, batzuek erantzun zuen galderak ere bai. Orduan. Hondartza eta gero, bueno, hemen errez daukagu, hondartza eta gero mendia. Bere erantzungo dut ere bai, hondartza eta mesoi barriko kroketak, osea, astakeri badia. Osea, bueno, mesoi barri izak nola ditzen den, baina hemen dago mesoi izeneko taberna bat, osea, etorriko nintzateke kroketak jatea bakarrik. Hori ez dakit nori entzunio. Informazio hartu behar dugu, bale. Hori entzunio norbaiti. Zeteroa da, bale. Talderen bateri hori esaten zuena. Vale. Ez didate ordaindu, beharko luke, kroketetan ordaintzen baldin badiate, onartuko ez, baina mesoiko kroketak astakeri badia. Bai, hemen ondoan dago. Eta, karo, orain erantzun Julenena, azuk ere. Azoka izten danean, Palentinoan hartzen dan tragoa eta hor batzen gara justo musikari asko eta hori uste dut dela momentu oso polita.
Bukatzeko, Juan Pentzetan azokako anekdota divertigarri bat, izan daiteke juergan ere, horrekin bukatuko dugu, baina, klaro, nola azokan gaudenez, sinatu barko diguzu ere, gure txarteltzoa. Orduan pentsatu zer jartzen duzuen. Nahi dugu zerbait kutrea. Vale. Osea, rollo jartzen duzuena beti, edo ez. Anekdota superon bat, edo barregarria, anekdota bat, izan daiteke kanpoan, izan daiteke bukatzean ere, azoka bukatzean, eta tal. Oindala, ez dakitzen bat urte, justo berritzarrak ikusten zuenean, eta argazkien liburu atara zutenean. Ba, zeukaten estana, gu egon den eskina baten, eta hurek beste puntan, eta beti zeukaten kola bat, eta geunden hor 3 talde, eta jendea esan aiegatzen gure estanera, sekulako kola zegoelako hor erdian, eta jendea esan ezin zan heldu ere. Eta orduan bigarren egunean aldatu behar izan genituen estanak, eta dena, bai haurak kola izateko kanporantza, eta ja jendea heltzeko bai gu, eta beste bi hor eskina baten gelitu ginean 2 estan hoietara, ez? Lehengo egun hori izan barko litzateke, tu, ez? Holan, kuriosoa izan zen, geneukan horrelako gure aurrean jende korronte bat danak gorkari begira, eta gainera hori esan mugitzen, esan sekulako kola potentea, bai. Eta orain... Ez dakitzea, bai, jarri dut, bale, alnuen gauzarik kutrena jarri dut, simaz, ironiarekin da, bazpare, ironiarekin da, A ber, itzulpen bat egin dut, erortzea baimenduta dago, baina derrigorrezkoa berriz jaikitzea. Egin dut, erderazko esaldi horren itzulpen kutre bat, oraindik kutrea gaiteko, baina, bueno. Anekdota ezaguna, anekdota horrela bitxia, ez dakit esaten, egia esan. Ez? Kanpoan ere, goienen. Eske, karo, a ber, hor gauza asko gertatu dira. Baina... Zentzurarekin. Bai, begira, gauza bat esango dut. Pasaren urtean egin genitun, berinita ditu genien muñeko batzuk, eta bertan... Esto es lo que hay, Pozik bizi. Garri dut, horren, pozik bizi, gustatzen zait. Claro, pozik bizi o... Ez, egin genitun lehen urtean figura batzuk, QR batekin, ez dakitze. Eta, bueno, ondo juntzen, polita izan zen, baina ez genuen kontatu, iritsi ginenean gehienak hautsita dela. Orduan, izan zen kaja irekita, bueno, un perkal de lío. Baina, bueno, sin más, hori da kurriztean historik, eroena. Maravilloso, super gustora egon gara, espero dugu zuek ere, eta zorte hon, azokako, bueno, zuzaude topera, 24 orduz ez, baina kasi, hemen, eta disfrutatu, azoka. Eta pozik bizi. Bueno,